lantokia balio gabetzeko. Siemens Gamesak agoitzen duen lantokia izteko erabakia deslokalizazio hutsa eta gogorra da. Ez da galerak dituen enpresa bat, baizik eta diru asko irabazten duena, eta are gehiago irabazi nahi duena gure etorkizuna eta gure familiena axola gabe. 2021eko irailera arte lankarga bermatuta geneukan. Eta gure lantegia izteko arrazoiak aitzaki hutsak dira. Gure lantokiak 10 urte baino ez ditu, eta oso lantoki lehiakorra da. Produktibitate eta kalitate maila handiak ditu, eta gainera pala eredu handiagoak egiteko eta egokitzeko gaitasuna dugu. Izteko benetako arrazoi bakarra, eskualde oso baten etorkizuna, sakrifikatzea asola ezaio multinazionalaren eskrupulo falta eta zizenkeria da. Enpresa honek lehenengo Nafarroan Altsasuko, Tuterako, Imarkoaingo eta Olastiko lantegiak itxi zituzten. Siemensek Gamesaren kontrola hartu zuenean, hainbeste txalotu zuten administrazioen inplikazioa ezinbestekoa izango da Agoizko lantokia irekita mantentzeko. Diru publiko asko jaso duen enpresa da, eta orain Nafarroako erakundeek beren erantzunkizuna onartu beharko dute. Ez dugu hitz politik eta elkartasun faltsurik nahi gure agintarien eta gure erakundeen aldetik. Egitateak nahi ditugu eta benetako konpromisoak nahi ditugu. Hori guztia dela eta langileok erabaki dugu gure esku dagoen guztia egingo degula lanpostu guztiei eutxiko zaiela bermatzeko. Eta hori lortzeko besteak beste honako ekintza hauek egingo ditugu. Datozen egunetan mobilizazio gehiago zehaztuko ditugu eta jendaurrean jarriko ditugu. Greba egunak kontsultaldiaren zehar. Manifestazioa konbokatuko dugu Iruñan, Uztailaren 11an. Arratsaldeko 6etan autobus geltoki zarretik abiatuta. Nafarroako ordezkari politikoekin eta erakundeekin bilera bat eskatuko dugu. Besteak beste, bilerak eskatu Nafarroako gobernuko presidentearekin, parlamentuko presidentearekin, herriaren defendatzailearekin eta Nafarroako parlamentuan ordezkaritza duten alderdi politiko guztiekin. Azkenik, Nafarroako gizarte osoari dei egin nahi diogu gure mobilizazioetan parte hartzeko. Ziur gaude, Gamesa goitz ez iztea lortuko degula.